bat, hitz nahazte guzti horrek, errusieratik bulgarierara itzuli zuten, eta gero bulgariera, errusiera eta gaztelera aurrean izan da, euskarara ekarri, eta badago jerga pila bat, ere bai, ziurrenik, nolabait, zentsurari aurre egiteko eta beraien artean hitz ezberdinak erabiltzen zituztela, ez kritikatzeko zuzenean Sobietar Batasuna esate baterako, ez da, orduan hori. Eta, badu beste tristezia puntu bat kantu honek, zeren janka 24 urte ingururekin hil egin zen, eta ordutik, mito bihurtu zen, ni mitoen oso kontra nago, baina egia da bere kantuak ederra direla, eta nolabait pentsa noraino heldu den, hortaz pozik ez da. Eta zuzen ere, ze ondo gelitu zaidan aria, pozera pasako naiz kontzertuarekin bukatzeko. Ez zegoen prestatuta. Ea ba. Poza, ados, demora tarte handiena eman diot pozari, bi kantu eta testu bat. Eta, poza mila gauza izan daitezke, baina argi dago poza ematen digun gauzetako bat umorea dela. Eta horregatik jo dut, liburu batera ziurrenik zuetako asko irakurri duzuela, edo behintzat norbaitek komendatuko zizuen, edo gorrotatuko duzue. Eta da, Sin Noticias de Gurfen, Eduardo Mendozaren Sin Noticias de Gurf. Itzulpena hemen izan beharko nuke, eta ez daukat. Eneritzonetarako itzultzen dituzu gauzak. Ez gaude iparraldean behintzat, denek gaztelera badakizue, tamalez, ez dute ingo bateko itzulpena, ez da, gehiagi arriskatzea da. Neukan itzulpena, zor dizuet, beste baterako. Zea raroa, ez dut inoiz gaztelera irakurri kontzertu hauetan. Efin, Jon bronka bota gero, bale? Eske, beti zerbait gertatzen da. Bale, Dia 9. Horrela hasten da liburua, hemen ez dago spoilerrik, hortaz gero jarraitu dezakezu irakurtzen ez baduzu irakurri. Bartzelonan galdu den martistar bati buruzkoa da. 0.01, hora local. Aterrizaje efectuado sin dificultad. Propulsión convencional, ampliada. Velocidad de aterrizaje 6:30 de la escala convencional restringida. Velocidad en el momento del amaraje 4 de la escala bajo 0, barkatu, a ber. Ez que, itzulpena egina neukan, eta orain kontua da, ez izu dela irakurriko zatitxoa guztia. Ados. Gurf eta norbaitek egin du Kriston Asperena. Ez da, barkatu. Gurf martistar bada. Eta beste martistar batekin lurreratzen da Bartzelonan. Eta Gurf galdu egiten da, eta orduan beste martistarrak erabakitzen du bere bila jutea. Ziur badakizuela sobera, zertarako esplikatzen dut hau. Baina, dia 10, hau irakurriko dut. 07.00. Decido salir en busca de Gurf. Antes de salir, oculto la nave para evitar reconocimiento e inspección de la misma por parte de fauna autóctona. Consultado el catálogo astral, decido transformar la nave en cuerpo terrestre denominado vivienda unifamiliar adosada. Calefacción, 3 dormitorios, 2 baños, terraza, piscina comunitaria, 2 plazas, parking, máximas facilidades. 7:30. Decido adoptar apariencia de ente humano individualizado. Consultado catálogo, elijo Conde Duque de Olivares. 7:45. En lugar de abandonar la nave por la escotilla, ahora transformada en puerta de cuarterones de gran simplicidad estructural, pero de muy difícil manejo, opto por naturalizarme allí donde la concentración de entes individualizados, barkatu gaztelera, es más densa, con objeto de no llamar la atención. 8:00. Me naturalizo en lugar denominado Diagonal Paseo de Gracia. Soy arrollado por autobús número 17 Barceloneta Valdebron. Debo recuperar la cabeza, que ha salido rodando de resultas de la hauetzen gertatzen itzulpenarekin, colisión. Operación dificultosa por la afluencia de vehículos. 8.01, arrollado por un Opel Corsa. 8.02, arrollado por una furgoneta de reparto. 8.03, arrollado por un taxi. 8.04, recupero la cabeza y la lavo en una fuente pública situada a pocos metros del lugar de la colisión. Aprovecho la oportunidad para analizar la composición del agua de la zona, hidrógeno, oxígeno y caca. 8.15. Debido a la alta densidad de entes individualizados, tal vez resulte algo difícil localizar a Gurf
a simple vista. Pero me resisto a establecer contacto sensorial porque ignoro las consecuencias que ello podría tener para el equilibrio ecológico de la zona y, en consecuencia, para sus habitantes. Los seres humanos son cosas de tamaño variable. Los más pequeños de entre ellos lo son tanto que si otros seres humanos más altos no los llevaran en un cochecito no tardarían en ser pisados y tal vez perderían la cabeza por los de mayor estatura. Pisados. Los más altos raramente sobrepasan los 200 metros de longitud. Un dato sorprendente es que cuando yacen estirados continúan midiendo exactamente lo mismo. Algunos llevan bigote, otros barba y bigote. Casi todos tienen dos ojos que pueden estar situados en la parte anterior o posterior de la cara según se les mire. Al andar se desplazan de atrás a adelante, para lo cual deben contrarrestar el movimiento de las piernas con un vigoroso braceo. Los más apremiados refuerzan el braceo por mediación de carteras de piel o plástico o de unos maletines denominados Samsonite, hechos de un material procedente de otro planeta. El sistema de desplazamiento de los automóviles, 4 ruedas pareadas rellenas de aire fétido, es más racional y permite alcanzar mayores velocidades. No debo volar ni andar sobre la coronilla si no quiero ser tenido por excéntrico. Nota, mantener siempre en contacto con el suelo un pie. Cualquiera de los dos sirve, o el órgano externo denominado culo. En fin, hau euskeraz hobeto, baina bueno. Eta honekin, pasatuko naiz, esan edut. Zer da postasuna? Umorea izan daiteke, beste batetik izan daiteke zerbait gustora egotea, eta beste alde batetik izan daiteke amestea, ez? Eta horregatik hurrengo kantua lotu dut gehien bat gustora egotearekin, gauza politekin, eta azkenekoa amestearekin. Hortaz, gauza politekin zer, hartut Guizerren Island in the Sun abestia, ezakit ezagutzen duzuen batzuek. Berdin da. Euskarara ekarri dut, hau bai. Eta bueno, grazia egiten dit, eske gaur oso ikuslego, ez dakit, beste batzutan umeak eta izaten ditugu. Kontua da, beraien bideoklipean abestia xalatua izateaz gain, nahiz eta ziurrenik ironikoa izan, bidaiatzeaz ari dira, ze polita, mundua, ezakizer, eta azaltzen dira taldekideak animaliatxo kumeekin. Orduan, nik taula girotzeko eta pixka sartzeko bideoklipeko mundu hartan, beti proposatzen diot jendeari marrazteko animalia kumeren bat, ezakit animatuko zarete. Kri. Bueno, hemen ikusi dut jendea marrazten, baina ziurrenik serioago, niari naiz esaten txorakeri bat egiteko. Momentu bat. Ez da bukatu kontzertu, baina nahi bauzue alde egin, ez da ezer gertatzen. Egin gut bat, jendea animatzeko, eta igual norbaitek egin nahi izango du kantua jotzen duan bitartean. Ze animalia kume egingo dut. Izango da desastre bat, baina bueno. Joño. Bale, venga, hipopotamoa. Kumetxoa. Hipopotamo kumetxoa. Horre dauka zerri muturra bezala, ez? Ez dauka... Bai, mutur bitxia dauka, ez da zerriaren bezala, baina, bueno. Eta gero dauka gorputz oso arraro, ez? Eta ditu untxi belarriak edo, ez? Eske, joño, ze zaila. Eta gero zeuka gorputza bizati bezala, eta, bueno, nik uste eta gehiago dela, ze gauza itxusia. Hipopotamo bat naiz. Eske bestela. Intento fallido. Hipopotamo bat naiz. Eta, ningut katakume bat edo zerbait politagoa bestela. Etxeate animatuko. Hipopotamo bat naiz eta, ez nago mozkorra ez dut edan, Katu, potolo, bat, naiz. Bueno, eta oso ondo ikusi. Baitugu ja.
Ez larritu, ez larritu. Zer ondo. Aurrekoan egin zuten, oso egun arraroa izan zen, zeren egin zuten tximeletakume bat. Tximeletakumeak arra dira, ez egin tximeletakume bat, ez dauka logikarik. Eta ez dakitze gauza gehiago, baina, bueno, oinati zen, Zer ondo. Bueno, bitartean, irudikatzen duzuen bitartean bideoklip hori animalia kumetxoekin eta larre polit batean, eta kantu hau joko dut, Guizerren Island in the Sun. Zakit, ez dut dudan deskonektatu. Eskerrik asko. Oporretan zarenean ezin duzu azaldu, bizi duzun guztia nik ere senti nahi dut. Eguzkiko irlartan pozita jolasean, hain ondo sentituta burua galtzen du. Urrezko itxasuan oroimenik ez duzu behar, soilik zure lekua topatzea urpean. Eguzkiko irlartan pozita jolasean, hain ondo sentituta burua galtzen du. Bagoaz elkarrekin urrunta betirako, ez gara inoiz gaizki sentituko. Eguzkiko irlartan pozita jolasean, hain ondo sentituta burua galtzen du. Bagoaz elkarrekin urrunta betirako, ez gara inoiz gaizki sentituko. Olako konpainiakin ezin da. Mi esker. Bueno, ikusi duzuen bezala, bukatzera noa, eta ikusi duzuen bezala nik ez dut balio hemen 1000 gauza kontatzeko, zer nahazten dut jendea, eta bukatzen dugu, ostras, hori kumea ez da, hori kriston balea da. En fin, ez ditut besteak ikusi. Baina, bueno, kontzertu guztian zehar kantatu banu, hobe, baina, bueno, engainatu ninduten eta zeingo diogu, zuek aguantau. Bukatuko dut amestea irudikatzen duen kantu ñoño batekin, baina, bueno, nik atsegin dudana, nire kantu bada,
Eta, bueno, izena du teilatutako erretenetan. Bueno, badakizue teilatuetan erreten batzuk izaten direla ura biltzeko eta bar. Eta, bueno, ideia da, dator, bizitako kasualitate batzuengatik pare bat edo 3 aldiz. Aukera izan dut egan egiteko Veneziaren gainetik, Ilun Nabarrean edo Goizaldean, eta egia da, zerua garbi baldin badago, ikusten direla kanalak eta bar, laranja kolorez, edo arroz edo, eta etxeak beltz kolorez. Eta pentsatu nuen, zertako nahi dugu Venezia, gure hiri batzuetan gris hauetan ere baditu gure teilatutako erretenak, eta irudikatzen baldin badugu nola litzateken hor biltzen den ura iluntze batean, beste mota bateko Veneziak baditugu guk ere, ezta? Eta, bueno, paranoia badakit erretenak ez direla politak bizitza erreala, baina amestea merke eta libre da, ezta? Hortaz, mila eskerremen egotegatik, plazer handia izan da, eta bueno, eskerrik asko animalen gatik, gero ikusiko ditut. Igual ez da animali bat, ez dakit zer dagoen hor. Zoaz, ja. En fin, teilatutako erretenetan, mila esker. Aztu baino lehen, mila esker Jon, mila esker Mono ere laguntzagatik, eta mila esker Mohamed. Hoxe, eta, bueno, liburutegiko gainerako antolatzaileak, nola ez? Teilatutako erretenetan urkorrontari segika labirintoan aurrera goaz. Zertarako Venezia, zertan bide bera hartu denok, helmugalda ezina bada. Zuk badakizu juntzeetan, eguzki hortzen dela eta hiriko erretenetan, bizitza pizten dazkutuan, urre likidozko zainak, ozeanoan ozten dira eta berriz, gitzen da egia. Hemen eta orain, sinesten badida zuzkutik alduna zazuarren, dut amesten duen bakarra izan nahi, teilatutako erretenetan, urkorrontari segika labirintoan aurrera goaz. Zertarako Venezia, zertan bide bera hartu denok, helmugalda ezina bada. Badakizu juntzeetan, eguzki hortzen dela eta hiriko erretenetan, bizitza pizten dazkutuan, urre likidozko zainak, ozeanoan urtzen dira eta berriz, gitzen da egia. Hemen eta orain, sinesten badida zuzkutik alduna zazuarren, badakit enaizela amesten bakarra talare, noizik behin gogora ekartzeak badu bakterea eta zerbait gai dena, nunbait mugitzeko galizakoen dena. Lurrikara simulatu bat bada behintzat, eskatzen dudan guztia da. Mila esker.